Euskaldunak ez omen gara oso abilak maite zaitut esaten. Gaurko gure omendua salbuespena izango da orduan. Izan ere, ez da egongo inor Euskal Herrian maite zaitut hainbestetan esan duenik. Jose Maria Agirretxe izena entzunda, batzuk agian ez duzuek gure protagonista kokatuko. Porrotxe entzunda ordea, askori irribarre aterako zaizue. Jose Mari Agirretxe. Euskal Herriko familia gehienetan porrotx izenez ezaguna. Gaurkoan, Aspanogi elkarteak egin nahi dio omenaldia, minbizia duten aurren eta beren familiengatik egin duen guztiagatik. Beti bezala, berak ez du ezeren susmorik. Hauek dira gaurko omenaldia prestatzen lagundu digutenak. Bitxo Randonegi eta Nekane Lekuona. Aspanogi elkarteko lehendakaria bata eta gizarte laguntzailea bestea. Aspanogi Gipuzkoako aur minbizidunen guraso elkartea da. Eta Jose Marik urte askoan parte hartu izan du beraiek antolatutako ekintzetan. Horregatik beraiek izango dira gaurko omenaldiaren bultzatzaile nagusiak. Da pertsona bat hainbeste eman duena, ba behar duela baita ere jendea jakitea zertan ibili den eta zenbat jendeari lagundu dion, ez da? Omenaldi bat merezi du zalantzarik gabe, porque nolabait ez da gehi mundua hobeago egiten du. Aiora Zulaika eta Mertxe Rodríguez, Pirritx eta Marimototx. Inork baino hobeto ezagutzen dute gaurko protagonista eta baita honek Aspanogikoekin bizi izandako guztia ere. Hainbeste maite zaitut esan da gero, asko maite zaitut bat jasotzea ba polita delako eta merezi du. Kaixo Jose Mari, zer moduz baitia! Hola Mertxe, zer moduz diotza! Kaixo! Baize! Horren besta jende ikusten dunean, nik uste dut guri begiratuko digula esan ez zer da hau, ez? Eta bere begietan abarituko da, ukituko dela eta bai, eta irriparre egingo duela pentsatzen joa. Ba, momentu hori ikusten dut. Nire bai, zatik ez dago ituta horrelako omenaldietara.